Ez normalak ez otzanak izeneko erakusketa aurkeztu du Lumagorri elkarteak. Julen Eizagirre Amurriorra dago antolatzaileen artean. Erakusketa sortzeko ideia sortu zen, azken finean, askotan erabili izan ditugun materialak edo eman izan ditugun formazio eta olakoak leku fisiko batean edo barne biltzeko eta azken finean soporte fisiko bat edo sortzeko material ideia eta gure buruetan ibili den gauza guzti horiekin. Eta bueno, honen helburua azken finean da, pizkat egitea rekorrido txiki bat, bai historikoa, bai kulturala, nola kudeatu izan den genero sexuanistasuna, historia eta kultura ezberdinetan, gero ere fijatu gara ze represio mota eman diren, eta nola ez, represio guzti hori iei eman zaien erantzun edo resistentziak ere bai, kasu Stonewall, Gibaren edo VIH-en aurkako borroka, edo eta estatu espainolean frankismoaren usteko LGTBI mugimendua. Eta beste alde batetik ere bai, azken finean, dareskat ikustaratze ariketa bat ere bai, pizka goratzeko, azken finean, LGTBI pertsonak edo sexo-genero disidenteak beti egon garela hor eta beti jarrituko dugula hor. Momentuz erakusketa hemen dago, Gasteizko emakume etxean, urtarrietik 10-tik otsaiak 10-era, eta gero Euskal Herriko hainbat herritara iritsiko da, eta aia aldera ere, segurenik, hurrengo hilabetetan ere iritsiko dela esan dezakegu.